Bidea eta denbora du izena Anariren disko berriak. Bide huts zigiluak plazaratuko du zuzeneko lana Durangoko azokan. Irla izan estudioko azken diskoaren biran zuzenean grabaturiko kantek osatzen dute. Hain zuzen ere, zuzeneko esperientzia hori jaso nahi izan dute musikariak eta bide huts zigiluak. Gainera, era honetako hirugarren esperientzia da diskoetxe independentearentzat. Aurrez, Anari berak eta Willis Drummond taldeak atera zuten horrelako lan bat. Durangoko azokan eskuratu ahal izango da, eta gerora bide hutsen web orrian eta taldearen zuzenekoetan.